2018-22ko hezkuntza hobetzeko ituna sindikatuen 92 eta Nafarroako gobernuaren artean sinatu zen. 2 ikasturteko negoziazio luzea izan zen. 2 urte hauetan hobekuntza nabariak lortu ditugu. 2 saiotako irakaskuntza orduen jaitsiera. Zuzendaritza lanetarako orduak gehitzea. Irakasle kontratatuek 5 hilabete terdi lan eginda uda kobratzea eta kotizatzea. Adinagatiko ordu murrizketak. Ratioak jaistea. Oraindik asko dago egiteko, eta departamentua arduragabe ari da. 2020an ituna lege bihurtu da, baina ez dute inongo asmorik betetzeko. Irakasleoi dagozkigunak. ATPa egunero, ordezkapenak lehen egunetik betetzea. 60 urtetik gorakoentzat hereneko murrizketa, 18 saio haur hezkuntza eta lehen hezkuntzan, eta 15 saio bigarren hezkuntzan lanaldi oso kontsideratzea esleipenetan. Ikasteko baimenak, ordainduak eta ordaindu gabeak. Formakuntzan, inbertsio handiagoa. Ikastetxeei dagozkienak, jardunaldi eta ordutegi araudi berria. Ikastetxeen erregelamendu berria negoziatu. Aniztasunaren trataerarako irakasle gehiago kontratatzea. Ikasle ospitalizatuen programa indartzea. Administrariak ikastetxe guztietan. IKTak berritzea, software librea lehenetsiz. Hezkuntza sistemari dagozkionak, 0-3 zikloa hezkuntza departamentuak hartzea, euskarazko eskaintza handitzea. Neurri hauek guztiak aurrera eramateko aurrekontuetan diru partidak bermatu behar dira. Departamentuak jarraipen batzordeari behin eta berriro bizkarra eman dio, eta guk deitu dugunean ere huts egin du. Puntu nagusiak ezartzea borrokaren bidez lortu dugu. Horrela jarraituko dugu, gure ardura da eta.